Ai, ama. A ver. Momentu bat. Alorito, gazo bat daukazuretzen. Asi, algara berriz ere sobrekin. Hala, zuretza dena, Eskerrik asko, Laia. Agur. Berriz ere. Ba, biltzen. Altuan. Interesantea benetan. Sobre hortan agertzen dena. Claro, oraindik ez dizut erakutsiko ez, ze grazia gutxi. Irakurri nahiko duzue, seguro, Aitzol. Jakin guro, bai. Jake bakarri dagoen Nakor. Txeka. Dorene, berotu pixkat, sofa hau. Bakitu zaio lehen, oainengo da amaia damututa horbera gestia. Nahiko du hau jakin zera hon hemen, da dago damututa horrea jutiaz. Denentzako lekurik ere ez, ja, sofa hontan, Nakor. Ja. Baina, txoen. He! Epa! Hau ez genuen espero. Ez genuen espero, ez? Lehen da bizikoa, bueno, baina bigarren... Tirapuri erakutsiko dira. Tirapu! Leku pixka bat, lentsi. Hori da. A ber, ba, gertatzen gaur konta. Jo, haze botoi pila ze traste dira Gaur, izan honek, zuk eman marko diozu botoi bati. Ah, bale? Vale. Zuk esan noiz, Nik esan goizu zein. Lehen da bizi, ikusi. Tirapu hemen jartzen duena Filipe itxezu. Flipeike. Hau da bat. Loko zerbait. Txon. Baina eske. Hau da bat. Eta... Me ha ditu una baja de tensión esate bezala. Mareo. Ze musika jarriko genioke honi, Tirapu? Beira. Honi, man. Honi, venga. Hasi imaginatzen, ze izan liteken sobre santu hontan jartzen duena. Zuei ere etxean erakutsi beharko dizuet horratzean. Edo ikusi nahi duzu ze jartzen duen hemen? Abai. Ikusi nahi aluzu ze jartzen duen hemen? Ta beste alde hontan ikusi nahi aluzu hemen ze jartzen duen? Bai! Zuek ere bai? Bai! Ba, ez dugu ikusiko, no? Bai. Mundu guztia, mesedez, play attention, please. Ze sobre hontan jartzen duena, benetan, interesantea da. Gauzak ondo egingo ditugu. Ez da ikusten. Hau da, lehen da bizikoa. Baina eske gehiago daukagu. Zer jartu, boier! Boier, altxa. Zer jartu, Ba, omen daukagu, zer ikusi aizue. Ai, hori da. Ba, begira, berriz ere baia. Dokumento grafikoa. Hau da, pastel guztia hemen dago. Adi, alorito. Ostra! Mira. Ez baina, txoin, beira. Eta hau botatzeko moduan daukagu edo? Bueno, nik uste bai. Zer? Nik nahi dut. Konsultatu egingo dut azta. Eskerrik asko. Olaia, ze hemen dagoena... Iepa. Hemen dagoena, plentsi! Nakor. Eske, tirapun zatozu ere. Begiratu hau, favorez. Begiratu hemen. Eske. Epa. Tema. Irudeak bai aterako ditugu edo... Ordu hontan, ez da, justu margenian gaude. Bueno, ya que... Ikuserko, ja, ez da? Ya que hemen gauden, ez da? Irudiak oso osorik ez, baina aurrera pentsa bat, hortxe. Guatxabat. Niretzako normala. Gaur beste hoi bat guztia. Tirapuri azukrea ere jetxi zaio.
Nao eta txurru, baietz? Orain gontan ja... Arrapatuta zaudetela. Ez que dako... Oia guztizan, tío, berriro.